Paraje ederronek, baina batipat ardoaren usaiak ekarri gaitu Arabar Errioxaraino. Paganosen gaude Bihasteri ondoan, Eguren ugarte upategian. Egunon, Maier? Egunon, oian ezer moduz. Ondo? Bai. Eta zu? Ondo ere, ondo jarratu zarete, bai. Gaude txundituta, parajearekin, baina batipat hemen topatu deunakin, hau sekulakoa da hundia, Oso polita, eta oso hundia, bai. Zuek izan zaitezkete adierazgarri garbi bat, ardoa turismo bilakatu dezatenarena. Bai. Hemen dago upategia, bazkideentzako edo lagunentzako txokoak dauzkazue, hotela ere bai. Hotela, eta gero bizita gidatuak, jatetxea. Danetik. Danetik, bai. Txoko horiek ikusi nahi ditut, lehen da bizi. A ber. Zehotza hemen. Bai. Zer da, ardoa hobeto kontserbatzeko. Hobeto kontserbatzeko, bai. Hemen beti daukagu temperatura berdina. 12 eta 14 gradu artean. Zonalde honetan ardoa dago eta gero esan ditugun txoko horiek, ez? Bai. Eta zer egin behar da hemen txoko bat izateko? Ardoa erosi behar da. Bezeroa izan behar da. Exactamente. Eta hori hemen eduki dezakezu ardoa urte bat, eta nahi duzunean familiarekin etorri, edo lagunekin etorri, deitzen duzu, erreserbatzen duzu, eta hemen hori amaiketakoa egin dezakezu, bizita egin, jan. Zure txokoa daukazu hemen. Bai. Eta zenbat txoko daude hemen? Hemen ditugu, baia, 500 txoko aldera. Eta 500? Eta hemen herri ilunpetan ordu zenbat metro dauzkazu? Ia dira 2 kilometroko bazulo. 2 kilometroko bazulo? Eta ailegatzen dira, hori, uste dut aldapa beran ditugula 25 metru lurrazpian. Hemen adibidez, hau txoko oitako baten batea badijoa? Bai. Bildurretan ematen du. Ez. Beti eskerretara, horrela zela galtzen. Beti eskerretara eta orduan ez zara galtzen. Hau zertzan bere garaian, Maier? Hau, mendi bat zen, hemen ezagoen ezer. Ezer? Vitorinok egin zuen dena. A ber, hemen adibidez, beti eskerretara? Beti eskerretara. Orduan ez gara galduko. Bai da, topatu dut txokoitako bat. Hori, eona etortzen da jendea, hori deitzen digute, esaten digute, lagunekin noala, prestatu, hori, edalontziak, amaiketakoa ere batzutan ekartzen dute beraiek. Txoko konpartituak dira? Ez, konpartitu da, bai. Beste jende batzuk. Bai. Baina normalian hori, asko ditugunez, jende gehiago baldin badago. Eta benetzate galtzen? Ez, beti eskerretara. Kontu, hemen badaukagu beste txikitxo bat, gero... Ionea, bakarrik nahi sartze? Familia enpresa bat hau. Bai, familia zen ardoa egiten 1870 urtean, eta oraia da 6. belaunaldia. 6, 6garrena, bai, Vitorino hasi zen ardoa saltzen 1950 urtean, eta orain dira Koldo, Asun eta Mercedes bere seme alabak eramaten dutena ardotegiaren pisu gehiena. Enpresa Euskal Herrian presentago, Espainian ere bai, eta Espainiatik kanpo? Espainiatik kanpo, bai, esportazioan saltzen dugu ia produkzioaren 50. Eta batez ere, hori, Alemaniara, Estatu Batuetara, Txinara, Japonera... Ekartzen dituzu bezero horiek ona? Bai, eta... Ardoa saltzeko hemendik pasatzen dituzu? Bai, eta ona etortzen badira, ja ardoa erosten dute. Primeran pasatzen dute, gustatzen zaie, pilo bat, arrituta galdetzen dira. Hola, ardo kutxunik edo asko gustatzen dana edo... Bai, Martin Zendoia reserva familiarra, gure ardo oberena da, hori masti oso zaharretatik ateratzen dugu. Martin Zendoia edo... Martin Zendoia izan zen, orain dela urte batzuek hil zen, Vitorinoren koñata.
Orduan, bitorin... Bere omenez izena jarri zenioten. Hori egin zan, bai. Baina bestela hori, produkzioaren ida 60 kriantza da. Hori da gure ardorik ezagunena. Baina gero ditugu ardo gazteak, esan dagoa kriantza, reserva, gran reserva, denetarik pixka bat. Pauso bat gehiago eman zenuten duela 2 urte eta hotela zabaldu. Hotela zabaldu genuen. Zuen mahastien artean, ez? Erdi-erdian. Bai, erdi-erdian. Hemen ikusten da gure mahastia handiena. Eta bai, hori 2010ean ireki zen hotela. Zenbat gela dauzka? 21 gela. Horietako 3 suitak dira. Ohikoak suitak dira. Ardoaren inguruan egindako hotela da? Bai, Bitorinoren bizitzan oinarrituta dago. Gela bakoitza dauka, Bitorinok idatzi zuen liburu bat, eta gela bakoitza dauka Bitorinoren liburuaren kapitulo baten izena. Aiba. Hasiera batean pentsatuta zeukaten, hori, tipiko, tempranillo, kaberne, horrela ditzea, baina azkenean Bitorinoren liburuari buruzko hotel bata. Eta Bitorinoren bizitza bai izan dela, ez? Ardoaren inguruan. Bai, Bitorino hasi zen ardoa saltzen, 1000 egitera joan zenean Gasteizera. Orain dela, 50 urte, pizkatxo bat gehiago. Soldaduska garaian, hasi zen. Bai. Eta horrela hasi zen ardoa saltzen, pixkanaka, tabernak ireki zituen, tabernak urte batez berak eramaten zituen, eta gero alokatzen zituen. Baina alokatzen zuenak, bere ardoa erosi behar zuen. Eta horrela gutxinaka, pixkanaka. Hau dena egin arte. Bai. Eta hona etortzen denak zer egin dezake? Hona etortzen dena, ardotegia bizitatu dezakezu, La Guardia ere joan zaitezke, La Guardia ere oso herri polita da. Itxia. Hemen bazkaldu dezakezu eta gero hotelean daukagu jatetxe bat, hori eneko atxak asesoratutakoa, orduan pixkat menu gourmet bat dastatu dezakezu. Ardo desberdinekin, ardoaren historia. Eta baita ere, eskontzak ospatzen ditugu, bai. Hemen eskondoen gaitezke baita ere, Bai, hori da batez ere gu egiten duguna hemen.